Dani Espainia ere. Eta baita Unai ere, azken etorrera. Venga, Unai! Apa, Unai! Venga. Ama! Hace nota con ella. Tentatlo ilana. Amaika egin ditu 6 falta. Azken erbila Dani Espainia ere. Amabi pregunta ere. Amairu. Dani ere amaitu. Dani Espainia bere lana. Eta txika gero dago ditu. Amados garren vuelta. Itxulo beretzen zaizkio Jogitzei. Eta azken itzulia txulokinek Gerin Gizaskola. Otxera maila bitarra bere azken itzuliarekin eta amaitu du. Gauzak ikusten nola dauden, badugu txapelduna badugu, denborak ikusita, lehen da bitziko txapelketon honetako txapelduna Benat Amade izango da. Bigarren Goriz Gizasola, 29 segundorekin. Hirugarren, Mikel Aguirre, 29 Bitartean, hortxe da, Dani Espainia ere, azken lana egitera. Hortxe da Unai ere, amaitzen.
Enborra. Álvaro ikusi dut. Los de la Narenguín de Bari. Álvaro ikusi dut hor dut abilela, Álvaro. Ez, anda huela. Vale. Vale. Atzera. Algorten mutia. Bola, errogeita amaika urte. Altzen horrela. Ez, printzipioz ekarri daudenak edo jasoko dago. Bai, printzipioz. Segovia ere, hor txarri da. Aletuko dut. Bigarren txurdu. Epiniko daz denborak, markaida, jai ustuz duz denporak, mesedez. Joritz Gizasolan denporea. Joritz Gizasola. Miri, markaida. Joritz Gizasola, 29-17. Hirugarren puntzea Unai. Niri. 29-17-30. Eta hirugarren Vale, puntzea. etxone. Segoviana. Dani Espainia. Zure aziplikazio, baina bi horiek bai. Azken puntze. Unai. Azama. Eta ere korrikatu lanak eratzen zaila. Laugarrena. Vale, markaida. Peña Tamara, 28-26. Lau itzuliren, abanpailarekin, Segoviana. Unairen ondoa. Bigarren. Lagarrena da, Joritz Gizasola. Bosgarrena eta lehen nabitziko. Joritzen esan dugu, 29 kontu emaz ditxo. Zein? Norena? Joritz. Joritz 29-17. 30 gure baduzu zentesimak, Tercero, hirugarrena da, Mikel Agirre. Amaituko dutenak. 29-49. Lau, denborari. Horenak. Zentesimak ez, ezta? ez. Vale. Laugarrena Jon Gizasola. Zelai quinto. Había pasado usted. Joritz Gizasola, zelai lagarrena hori ez dugu ipinko, ez da? Vale. 32-27. Eta momentuz bosgarrena eta zigarrena ez dakigu nortzik izango dira. 37, ez? Ingoz duzu mesede bat. Bigarren Joritz Gizasola, hogeita behatzi, amazazpi. Sofeta bakarri, Hirugarren Mikel Agirre, hogeita behatzi, berrogeita behatzi. Laugarren denbora pasadalako, Jon Gizasola izango da, hogeita hamabi, hogeita zazpi. Hemen dago, bosgarren eta seigarren denbora. Unai seigarrena. Amarregita Dani. Zazpi geratu zezkio Dani Espainiari. Lanak amaitzeko.
Amabi, Dani. Aupa, animo, tila. Egunak mugitzen. Beti gorantza. Iñaki Unibaso, hirugarren sailkatua, itxartu taldea. Azpitxapendun Juan Miguel Gamero, Bizkaiko Federazioko presidentea, azpitxapendun. Carlos Sergio, Bizkaiko Foru Aldundiko zuzendaria, medaia txapeldun. Gero itxartu berriz Iñaki Unibaso kopa hundia txapeldunari, eta Zinegotxi Álvaro González txapeldun. Eta gero bizkarrak eman horri, eta... Hortxe da unai, amakarrenan bai. Sei geratzen zaizkio. Gerengo zuzun bezala da? Sei. Arrazikatara zerari, garikurrari eta moten duguzenan. Vamos, Dani España. Hortxe da, sego bilarra. Amabi nahi. Aida bere lanak amaitzen. Eta hementxe da, Dani España. Azken itzulia hori ere. Azken itzuliarekin. Hori hori. Azken itzuliarekin. Eta nahi urtela zegoela gari eta. Hortxe da, bere lanak amaitzen. Eta amaitu. ¿Tiene por allá? 38... Aquí. La tercera medalla da Iñaki Unibaso, de Itxartu. Dani España que Luego a la subcampeón de Azul, la medalla del campeón de Sergio, la copa de Itxartu, de Itxartu y la txapela que como la Segoviarrak egin du. Bosgarren, demorari hoben izango da. Hortxe da, unai ere. 472 me ha escrito Eta hementxe da, unai. si quieren nos lo también todo ese tema. Me ha dicho que si queremos también nos lo comenta por Kirolari, veteranoa da. Isuri, gutxien aldean, kirolaria, gaur hemen. Me dices el tiempo de Daniel, 38-34. Bueno, gaztetxo bat atuko dugu, oso denbora gutxi, eta sari banaketari ekin dugu. Nondeko zure ambulantzi? Ampolasan. Nintxe? Gero hona zatu zu? Bai. Ez que, portu sarrera bajatako baskuleta... Nire kontu. Sari Nik lagunduko txut. Gamiatuzinak, hemen inguratu da dira.